Arratsaldeon edo Gabon, iluntauta. Gurekin dugu Imanol Bitores, historian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Nire aurkezpena egitea tokatzen zait eta bere merituak kontatzea. Bere ikerketa lerroak izan dira eta hor egin du topo gai hauekin. Ogasuna eta fiskalitatea, gehienoi gustatzen ez zaiguna, udaberrian batez ere. Bizkaiko jaurerria, boterea, gizartea eta hiri ekonomia, industria, gerra eta itsasoa. Bere argitalpen batzuk, hauek aipatu egin behar izaten dira, bere tesia, 2014an irakurri zuena, Poder, Sociedad y Fiscalidad en el Señorío de Vizcaya durante la Baja Edad Media, la Vizcaya de la primera vuelta al mundo, territorio, sociedad y aspectos económicos institucionales, agentes económicos e instituciones públicas en la configuración del mercado del hierro vasco, siglos XIV-XVI, poder, crédito y finanzas, galdu egin zait, algo moderno egin dut gaur. Poder, fisco y mercado en las ciudades de la península ibérica, del comercio internacional al comercio municipal, enfrentamiento político y pugna fiscal en la configuración de los mercados urbanos del señorío de Vizcaya a fines de la Edad Media, Durango y sus gentes a través del impuesto. Eta, gehiago ez naiz luzatuko, uste dut ja nahikoa esan dudala, jabetzeko ikertzaile oparoa dela, eta berari emango diot hitza, garatu dezan bere gaurko gai hau, hola gizonak, merkatariak eta gobernariak, siderurgia sektorearen antolaketan Erdiaroan. Arrasateko adibidea eta mendeak 13-16. Gehiago barik, zurea da hitza, Imanol. Beno, mi esker, aurkezpenagatik eta lehen da bizi gonbidapenagatik. Jose Gelekin egin du bati bat izketan oain arte, eta pixka bat gaia zehazterakoan burdinaren inguruko eta siderurgiaren inguruko pixka bat interesa zegoela helarazi eta honen inguruko pixka azalpena prestatzeko hasi ginen hitz egiten. Eta egia esan, guztu handiz etorri naiz, nire espezializazio gai bat jorratzeko, eta, oain arte, zenbait urte luzez, burutu ditugun pixka bat, unibertsitate mailan egiten ditugun ikerkuntzen emaitza pixka bat azaltzeko hemen. Mi esker etortzagatik, euskeraz eta dana beteta oso pozik. 45 minutu dauzkadala esan didate, orokorrean luzatu egiten naiz pixka gehiago, gaur ekarri ditut datu mordo ikaragarri asko, orduan saiatuko naiz, denbora gehiegi ez galtzen eta joera orokor batzuk azaltzen datu teknikoetan sartu baino. Ze aurkezpenean azaldu den bezala, kreditu zerga sistemari buruzko gauza garrantzitsua asko dago, burdinolen inguruan, eta batzuetan dira, datu osagarria garrantzitsua dirana, baino laburtu daitezkeena. Baino nik uste dut testu inguru eta olako hitzaldi baterako nik prestatu dudan pixka bat. Gidoi eta azalpena askoze interesgarriago esango dela zuentzat. Badakit, arrasateri buruzko burdinolen inguruko eta burdinaren inguruko lanen bat ari zarretela hor lanean batzuk, eta gustatuko litzateke pixka bat gaurkoa aldi beren lagungarri edo osagarri izatea burutzen ari zareten kezkak, interesak osatzeko, eta jarraian agertzen baldin bada egolako lanen bat lagungarri bezala hemen gaude eta laguntzeko. Hola gizonak, merkatariak eta agintariak zergatik sektore edo talde haue diralako ikusiko dugun bezala Arrasaten, Gipuzkoan eta orokorrean Euskal Herri mailan industri edo arlo, lanbide arlo honen
nondik norakoak zehaztu eta antolatuko dituztenak. Bai? Beno, denbora gehiegi galdu barik, aurkezpenan agertu da pixkat, gaur azalduko dudana izango da eskerreko lan horretan, argitarpen horretan agertzen den lan horren agentes económicos, instituciones públicas, la configuración del mercado del hierro, poder, politikari egiten diolako referentzi, bati bat, kreditua merkatariak agertzen zaizkigulako aldi beren, eta zerga sistemak sekulako garrantzia daukalako. Eman dituen tesian kapitulu zehatz bat, ez dakiten da, ez dakizen bat orrialde, Gipuzkoako Burdinolen inguruko nondik norakoak eta zergak ikertzen, hori bukatu ostean, ireki nuen pixka bat ikuspuntua eta Euskal Herri mailan edo bentsat hiru probintzi, Euskal Herriko hegoaldeko hiru probintzien inguruko referentziak ikerkuntzak pixka bat burutuen artikulu hori burutzeko. Gaur egun Lapurdiri buruz ere ikertu dutenen inguruan eta aldia baldi badago konparaketak egiteko eta lekua egongo da. Dena den, batean gaur esango dudan ia guztia bai dago 60 orrialde dauzkan artikulu horretan internetetik doan jetxi dezakezuena. Orduan datu gehiegi, datu tekniko asko dago hor, baina sintesi edo laburpen moduan joera orokor batzuk azalduko ditu, pixka bat aurkibide horretan dazkazuenak azalduak. Meategien inguruko antolak eta araudia funtzionamendua nolakoa da ikusi alde batetik, bigarren puntuan Burdinolen eraikuntza nola burutzen dan, zenolako laguntza edo abantaiak jasotzen dituzten, Burdinolak eraikin nahi dituztenek, jabetzari buruz, ze hau hain ezaguna ez den arlo interesgarria da, beti garai hauetan, bati bat 14. mendean, leinu etxeen edo nobleen Burdinolei erreferentzia asko egite zaie, baina badago talde handi bat jabetza partekatua daukana, eta pixka bat sozietate moduan funtzionatzen dutenak, eta hau ere agertzen da dokumentuetan. Aldi beren, Burdinola horiek eraikutzeko ikusiko dugun bezala, badaude laguntza publiko esanguratsu asko, alde batetik udaletxe jarritakoak, bestetik ere oso garrantzitsuak koroak edo monarkiak emandakoak. Hemen interes asko dago, industria horrek honen funtzionamendua modu egokian izan dezan. Hirugarren puntu baten, pixka merkatuari lotutako aktore edo eragileak eta erakundeen esku hartza ikusiko dugu, badago hemen aldi beren 14, 15, 16, 17, 18. mendera arte luzatu ditzazkegun politika protekzionista oso garrantzitsu batzuk. Eta horrek ere garrantzi eta iragin itzela izan duen Burdinolek ekoiztutako produktuan eta bati bat saltzeko moduan eta saltzeko presioetan. Bukatzeko oso labur eta badakite interesatzen ez talako Burdinari lotutako pixka zergan, edo zerga zeintzu dira, zenolako garrantzi edo inpaktua daukaten salmenta prozesuan eta ekoizpen prozesuan eta diru sarrera horiekin erakunde publikoek zer egiten duten pixka bat azalduko dugu, oso gutxi. Hasteko mehatze edo meategi jardueraren araudiaren inguruko datu orokor gutxi batzuk, badakigu 13. mendetik legedian zehaztuta dagoela. Meategi orokorrak izan daitezke mineral ezberdinetakoak, baina zehazki baita Burdinaren meategien pixka bat propietate, eta araudia badago existitzen da 13. mendetik. 13. mendeko legedi orokorrean ikus daiteken bezala, hor dakazu Alfonso 10. jakitunaren 7 partidetan, agertzen dena da hori erregalia edo erregearen eskubide edo monopolioa den
baliabide bada. Bai? Baina aldi berean, legediak esaten du, bai, erregeak dauzkala, eskubideak, dauzkala gaitasunak, udalbatza, kontzeju edo udaletxeei, meategi horiek emateko edo entregatzeko, lanean jartzeko, bai, lagatzeko. Hiribilduei, kontzejuei, baita gazteluei, eta kasu zehatz batzuetan ere, gizabanako zehatz batzuei, bai? Beno, horren gainean, bai, 7 partidetan agertzen dana, meategi eta zehazki, burdinen meategi referentzia eginez da, fiskalitate edo zerga sistema baten existentzia, bai? Meategietan eta burdinoletan lan egiteko zerga batzuk eman behar zaizkio erregeari. Hori da agertzen dana pixka bat, bai? Beno, erregearen erregalia balitzateke, baina kontzejoi emandako meategiak eta aldi beren zerga sistema edo fiskalitate baten existentzia. Bai? Beno, 13. mendeko dokumentuetan agertzen zaizkigu erreferentzi gutxi dira, bai, baino oso interesgarriak. Agertzen zaigu pixka bat zerga bilketarako, zerga bilketa sistema ezarri eta antolatuta dagoela, jada Asturias eta Gipuzkoak arteko eremu horretan. Eta zehazki eremu errealetan kokatutako burdinolei, hiribilduei egiten dira referentzi bati bat. Aldiz, leinu etxeen edo saldunen eremuak hauek kenduta. Beno, Arrasatek badauzka 1262 urtegitik meategiak esklusiboki ustiatzeko privilegio bat, gainera, hiribildutik mineral hori ateratzeko debekuarekin, minerala, bertako burdinoletan lantzeko, eta gainera, eta ikusiko dugun bezala edapena izango den beste eskubide oso garrantzitsu bat, gainera, baso eta mendien erabilpena baimenduz, edo aukera oso honetan emanez burdinolentzat. Honi buruz hitz egingo du pixkat aurrera. Aldi beren, 13. mendetik aurrera ikusten edo zehazten da zehazki burdinolen gaineko, ekoizpenaren gaineko zerga zehatz batzuk errege jasotzen dituztenak, hor jartzen du albala del hierro izena hartzen duena, gero renta de las ferrerías bezala gertuko zaigu dokumentuetan, kintal bakoitzeko, zerga ordaindu behar da, diru kopuru bat behar zaio erregeari. Eta 13. mendean zehar, badauzkagu erreferentzi batzuk, nun beste eremuetatik, kasu honetan, garraio edo itsas garraioen pixka bat hermandade horretatik, burdinaren garrantziaren pixka bat erreferentzia edo datuak, eta fiskalitate edo zerga horren gaineko desadostasun batzu daudela. Gaztelako eta Gazteizko itsasarmadako hermandadeak bati bat burdinarekin eta burdinaren garraio edo esportazioarekin egiten du lan. Hori esan da 13. eta 14. mendean zehar, koroaren eta aldi berean kontzeju, udalbatza, udaletxe edo gero batzar nagusiak izango diren erakundeen eskuetatik, haste zaizkigu olako politika zehatz batzuk garatzen siderurgia eta pixka burdingintza sustatzeko. 13. mende bukaeratik, eta bati bat 14. mendean modu asko zehatzagoan ikusten dana da hori, abantaila, privilegio, neurri politiko ezberdinak, koroaren eta pixka bat udaletxeen arteko akordioaren ondorioz, baita burdinoletan hola gizonen eta burdinoletan lan egiten duten talde ezberdinen akordioz, ari da, hasiko zaigu garatzen olako legislazio zehatz bat, erreferentzia egiten diona zehazki aldi beren meategiei.
Hor dazkazue datu orokorrak, hiribilduen foru edo karta puebla esaten da erderaz, bai, zuzenki agertzen zaizgu, hemendik olako erreferentziak. 1980 urtetik, adibidez, Segurako foruan agertzen da, Legazpiko Burdinolak segurara leku aldatzeko behan ematen zaio. Testu inguru honetan badaude talde noble edo kapare, bai, leinu etxe zehatzetako pixka bat erantzunak eta desadostasunak, prozesu honetan ikusiko ditugun aktoreak. Bai, 1320 urtean Azkoitiko foruan zehazten zaizkigu errenteriak deritzon edo izen hori izango dituzten biltegien erreferentzi bat, aldi berean salmenta eta zerga jasotzeko lekua izango dana. Beno, 1320ko Azkoitiko foru honetan zehazten dana da, hiribilduan, zein ingurunean, dauden burdinola guztien ekoizpena, Azkoitiko errenteri edo biltegian gorde beharko dirala salmenta hemen burutzeko. Ikusiko dugun bezala neurri hauek Euskal Herri mailan joera berdina esango dute. Beno, bati bat, siderurgia eta burdinolen arloaren pixka bat garapena ahalbidetu zuten ordenamendu nagusiena dira Alfontso Hamaikagarrenaren garaikoak, Burdinolen foruak deritzonak. Hor dazkazue data pixka dira 1325, Kantabriako Burdinolentzat, 1328 Irun, Irantzu eta Oiartzun, gero oso laizter Gipuzkoako merindade edo probintzi guztira datuko diren pixka bat foru legedi berriak. Beno, ez gara sartuko gehiegi honen artikulu zehatzetan, baina hola, modu oso orokorrean foruetan agertzen dana da, hor bi puntu horietan azaltzen dizue dana, industria jarduera eta horren ondoriozko fiskalitatea babestu eta sustatzeko berezko jurisdikzioa eta ofizialak esartzen ditu. Hau da, foru honetan, hauetan agertzen dana da, hori, siderurgia sektorearentzat, abantaila, neurri, zerga salbuespen eta bestelako akordio batzuk emango dira. Ikusita honek edo industria honek, erresumaren zerga sistemarentzat onuragarria dalako. Irizpide hori jarraituz beti. Industriaren sustapena burutzen da, laguntza ematen da, zergatik ekoizpen horrek, Burdinolen ekoizpen horrek gero errenta moduan erregiarentzat onurak ekarriko dituelako, aberastasunak ekarriko dituelako, aldi beren estrategikoa den produktu zehatz bat ekoizten dalako Burdinoletan. Gero, burdin hori transformatuz gero, bati bat erramintetan eta bati bat armetan bilakatuko den burdina dalako. Horretarako, ofizial zehatz batzuk eta jurisdikzio bat izango dute, siderurgia edo burdinoletan lan egiten dutenak. Eta mehatze aztarnategiak edo mehategiei pixka bat erreferentzi eginez, hemen agertzen dana da hori askatasun oso handia. Mehategiak irekitzeko askatasuna, beti dagozkion zergak ordainduz ikusiko ditugu zeintzu dira, aldi berean burdinolak, errotak, urpilak, eta hauek osatzen dituzten elementu ezberdinak eraikotzeko baimena emate zaio, askatasun oso handiz, ikusiko dugun bezala. Hor da kasue pixka Gipuzkoako Burdinolen forua 1328 urtean, ez dut dana irakurriko, baina testuan agertzen da hori, hitzetan, zenolako askatasunarekin, erregeak mintzen du mehategien lana eta aldi beren Burdinolen eraikuntza. 14. mendean. Esanguratsua da zehaztea Burdinolen foru hauek hiribilduetan izango dutela bakarrik.
aplikazioa, bai? Ze badaude landa eremuan bati bat, leinu etxe eta nobleziaren esku dauden lurraldeetan badaude burdinolak, baina olako abantaila eta esan gentzake programa politiko, ekonomiko, fiskal honek ez du horrelako aplikaziorik izango lurralde hauetan, bai? Nobleziaren lurraldeetan, bai? Hiribilduetatik, orokorrean Gipuzkoan, hiribilduetatik kanpo gelditzen den jurisdikzioa, bai? Bueno, horren erantzun izango da, pixka bat, saldunen eta noblezi, kapare esanguratsuenen, hemen dakagu oinati oso gertu, pixka bat erantzuna. Zer gertatzen ari da, abantaila hauek, erregeak eta udalbatza edo kontzeju udaletxeek adostatutakoa dira, burdinoletan hola gizonekin, sektorean lan egiten duten langileekin, baina bakarrik eremu horretarako. Horren aurrean, badauzkagu, saldunen eta kapare hauen pixka bat erantzuna, batzuetan indarrez, bai? Batzuetan indarrez eta hemen arrasaten badaude dokumentuan hitz, noblezionen pixka bat erreakzioari buruz, bai? Bueno, zer gertatzen ari da aldi beren eta holako foruan agertzen diren referentziak irakurtzen, bai? Oain arte, siderurgian nagusi ziren saldunak eta nobleak, bai? Erregearen baliabideak jaso zituzten, eta hemendik aurrera, saldunen menpe zeuden ondasun, eraikin eta baliabide horiek erregearenak zirenak, baino saldunei emandakoak, orain erregeak aldatu egin du eta udaletxe edo hiribilduei eman die. Orduan, hola gizonen eskuetan gelditzen hasten dira orain aberastasun horiek, izan daitekena errota bat, izan daiteke meategi bat, izan daiteke burdinola bat. Ikusiko dugun bezala errege finantzatutako burdinolak ere badaude. Beno, guazen pixka bat honekin bukatzeko, 1358 urtean zehazten da jada eta ordenamendu honek 19. mendera arte izango du luzaera, pixka bat, meategien gaineko errege alia edo propietate jabegoa da erregearena bai, baina kontzeju edo udaletxei egindako lagapenak onartu eta aurrerantzean hauek berriro egiteko aukera ematen dio legedia. Ikusten dugun bezala, badago. Mehatze jardueraren inguruko nahiko. Esan genezake informazio eta bentsat legediaren aldetik ikusten da. Sistema nahiko antolatua edo arlo nahiko antolatua dagoela. Hemendik aurrera topatuko duguna da bati bat hiribilduen eskutik, meategietan lan egiteko akordio, ordenantza eta esan genezake neurri ezberdin. Eta bati bat hau neurtu daiteke askoze modu errazagoan 14 eta 15. mendetik aurrera. Beno, jardetzen zuet pixka bat bigarren ideia hori, hiribilduen jurisdikzio mugarteko aztarnategietako edo meategietako lanaren udal arauketa progresibo bat eman da. Segatik aldi beren interes asko dagoelako lanean jartzeko meategi ezberdinak, batzu berriak topatzen ari diranak, eta alde beren, arrasaten gertatzen den bezala, bizi lagun ezberdinen nahi dute meategia eskuratu, lortu eta lanean jarri, eta gatazka konfliktua sortzen dira. Hauek konpontzeko, hor daude akordio batzuk. Beno, 1935 seguran, segura badazka 5 meategi baino gehiago, handi gutxira Altzairuzko beste 2 gehituko zaizkionak, 1954 urtean arrasanten meategiak irekitzeko ordenantza batzuk agertze zaizkigu, auzotarren artean sortutako arazoen ondorioz irizpidea zalako hori, topatzen duenak, lanean jartzen duenak meategia da beretzat. Jatorriz, meategi hori udaletxea edo herriaren azena, oain lanean jartzeko irizpide berriekin kontzejuak entrega egiten du. Lehen nabizi erregeak entrega egindakoa, oain udaletxeak entrega. Lanean jarri eta mantendu egiten da meategia da bizi lagunentzat.
Bai? Hori izango da irizpidea, eta hor dakagu Arrasaten ordenantza berriak. Badakigu 15. mende hasieran, baino askoze, segurazki lehenago, Arrasateko mehatzariak kofradia batean, edo gremio batean, hobetu ulertzeko, antolatuta daudela. Bai? Zer gertatzen da, kofradia honen ordenantzak ez dirala kontserbatu. Bai, bero, badaukat hemen dokumentu oso interesgarri bat, 18. mendeko Archivo de la Real Academia Española, oda, erderazko hiztegia burutzerakoan, bai, benakero hitza edo meategietan, burdinezko bena edo minerala ateratzen duten langileen inguruan, hiztegia burutzerakoan, Mondragoneko edo Arrasateko adibidea jarri zen, hor da kasue pixka bat, definizioa zer zen, el que trabaja las minas o venas de acero o hierro, el que comercian vena, que es el tal metal en bruto, es usado también como adjetivo y así comúnmente se dice navío benaquero. Bai, itxasontzia, minerala garraiatzen duena, aldi beren, navío benaquero. Hiztegia burutzeko azalpena, hor zein historia liburutik ateratakoa zehazki, eta hor dakazue azalpena, los benaqueros de Mondragón, que son gentes que por causa de su oficio, que es de sacar debajo de la tierra metales de acero y hierro, son diestros en romper eta jarraitzen. Oso interesgarria iruditu zait hori, eta Arrasateri buruz ikusi, hiztegia osatzeko hitz tekniko hori, benakero, meategietan burdinaren pixka bat, minerala ateratzen duen langilari esate zaio Arrasateko gainera adibidea hartuz. Honen arira, meategietako lana eta burdineloetako lana ezin da ulertu beharrezkoa diren osagai edo baliabide batzui erreferentziarik egin gabe. Ikatza beharrezkoa, erregaia dalako. Burdinolak eraikitzerakoan, zura beharrezkoa, egurra beharrezkoa da. Eta horretarako, badaude olako udaletxeetan, eta hori ikusiko du beste modu batean garapena izango duten beste neurri edo akordio politikoen ondorioz, badaude olako sektorearen zato nuragarriak edo privilegio izaera daukaten neurri zehatz batzuk. Orokorrean Euskal Herri mailan behintzat 15. mende bukaerara arte, 16. mendera arte, herri basoen komunalen edo herriko mendien ustiak eta aprobetxamendua burdinolentza da. Eta esan beharra hori, ikusiko dugun bezala gero, 16. mendetik aurrera, badaude beste arloetatik, baso edo komunalak ustiatzeko interesa daukatena, horrelako burdinola daukaten eta olagizone daukaten abantailei aurre egin nahi dieten bestelako interes batzuk. Eta hor, politikaria dauzkagu erabakiak hartzen. Eta orokorrean estrategikoa eta aberastasun itzelak hartzen duen siderurgia sektorea babestu egiten da. Hor dazkazue adibide batzuk, 1871 Hernani eta Donostian, 1885 Deban, Zestoan, 1889, herri basoen edo komunalen inguruko ordenantza dazkagu, eta hemen, burdinoletara emateko mineral landu gabeari buruzko praktika eta referentziak agertzen zaizkigu. Aldi beren ikusiko ditugu beste batzuk, garaienetakoak, erregaiak, ikatza burutzeko, aldi beren, burdinole dituzten beste bete behar edo behar batzuek segurtatzeko, hornitzeko, lehentasuna daukate. Eta hori azaldu beharra dago ondo, ulertzeko zergatik ateratzen hain modu presio hain lehiakorrean burdina Euskal Herritik. Egin batean basoaren ustiapena privilegio moduan hauentza dalako. Horren arira, badaude Tolosan bezala
epaitegietan, meategien pixka bat jabego hori defendatu behar izan dituztenak. Testuingurua edo arazo izango litzateke hori, Arrasaten gertatzen den bezala, alboan dauzkagun herriska txiki edo hiribilduekin, edo Oñati eta Aramaiorako jaurerriekin bezala, badago 14 eta 15, 16, 17, 18, 19 eta 20. mendean terminoen edo lurraldeen mugen inguruko badaude eztabaida asko. Epaitegietara joaten diranak, eta pleitu hauetan kokatu beharko genituzke aldi beren mehatze edo meategiei buruzko eskubideen auziak. Hemen Arrasaten Oñatiko jaunarekin bere biziko arazoak izan ziren. Pixka bat oso modu orokorrean gehiegi azaldu gabe, Gipuzkoan ikusten ari garen pixka bat dinamika hori, meategien antolaketari buruz, aldi beren Burdinolen ekoizpenaren gaineko zergen existentziarekin batera, Burdinolen foruen inguruko legedi batekin batera, udal akordio eta ordenantzekin batera, hori da ematen ari modu oso berdintsuan Bizkaian, Bizkaia 14. mende bukaera arte jaurerri independente bazan, eta Gaztelako koroan sartuko litzateke 1369 urtetik aurrera. Orduan, data hori iritsi baino lehenago, Bizkaiako jauna dauzkate erregea bezalaia, bere eskubideak Bizkaia. Baina industria edo siderurgiaren antolaketan oso modu berdintsuan burutzen ari dira, eta erabakiak hartzen, eta aldi beren ikusten den bezala, hau testigantza beranterragoa da, 15. mendekoa, baina ikusten den hori meategiak irikitzerakoan badagolako abantaila eta askatasun itzel bat. Eta zertarako, bat defentsa edo argudia da hori, erregearentzat zerga diralako, erregearentzat eta erresumarentzat armak ekoizteko minerala hemen eskuratzen dalako. Horren arira Bizkaiko lurraldeak badauka bere garrantzia, ze meategi gune oso garrantzitsu bat dago, aro garaikidean industrializazioaren gune izango dana, baina lehen da bizi, Burdinolen hornikuntzan edo horniduran garrantzi ikaragarria izan duen gunea dalako. Somorrostroko meategi gune handi eta industriaren protekzionismo politika jartzen du hor izenburuan, hor da kasue Muskiz, Abanto, Santa Juliana, Zierbena, Santurtzi, eta Portugaleteko kontzejuen kofradia bat osatzen da 15. mendean, eta meategi gune honetatik, Bizkaiko golko osoan dauden Burdinoletara bideltzen da bena edo minerala. Gipuzkoako Burdinolak barne, baita Arrasatekoak ere. Arrasaten edo Gipuzkoan orokorrean ekoizten den burdina, portzentai batean minerala da Somorrosotik ekarrikakoa. Zergatik kalitate itzala daukalako, nahastu egiten da. Badaude politika ezberdin batzuk, posizionamendu politiko ezberdin batzuk, Batzar Nagusien partetik, kontzeju edo udaletxe ezberdinen eskutik, Gipuzkoa berare sartzen da, Somorrostroko meategi gune honen pixka bat aktibitate horretan eragina ezarri nahian, eta alderdi kontrajarriak ikusten ditugu momentu batzuetan edo beste batzuetan. Batzuk mineralaren esportazioa debekatu nahi dute, atzerrira ez ateratzea, Somorrosotik ateratzen den minerala. Asturias eta Gaskonia bitartean, edo ez Asturias ez, Galizi eta Gaskonia guztian zehar pixka bat banatzen dana. Zertarako pixka bat barne industria defendatzeko, atzerriko Burdinolen aurrean. Dekretu hori lortzen da 1989 urtetik aurrera ezin da
ezin da Somorrostro edo Gipuzkoako edo beste Erresumako probintzietatik ateratzen den edo eskuratzen den burdin mineral hori ezin da atera Erresumatik. Eta irizpidea da hori, burdinola nazionalak esan dezakegu pixka bat babesteko. Beno, debeku hori gainera foruetan sartzen da, 1526ko Bizkaiko foruan bezala. Bizkaiko batzar nagusiak ari dira aldi beren Somorrostroko meategi hauen negoziaketetan prokuradore edo ordezkariak bidaltzen. Hauen inguruko ordenantza daskazue, hor, hauek bai konserbatu dira, Simanka zen, 16. mendekoa behintzat, eta hor agertzen zaizkigu, meategi hauetan lana nolakoa den. Hori arrasaten falta zaigu behintzat garai hauetarako oso interesgarria litzateke hori izatea. Hor dazkazue pixka gorriz marrastuta Somorrostroko pixka bat meategi gune hori, aldi beren Bilbo da beste meategi gune oso garrantzitsua. Garaiko dokumentuak ikusiz, meategiak hirian bertan daudelako. Eta sekulako arazoak agertzen dira batzuetan, hauentan lan egiten duten pertsonekin. 19. mendeko irudi bat, pixka bat ikusteko meategia honen ezaugarri fisikoa zeintzu dira. Hori esan da, gustatuko litzateke pixka bat oain zehaztera honako alderdi ideia hauek. Burdinolen eraikuntzan, erakunde pribatu eta publikoen partaidetza agertzen da, eta honen arira badauzkagu informazio anitz asko. Jartze dizuet hemen Burdinolen eraikuntza, jabetza eta lana, ekimen pribatu eta publikoaren artean. Foruetan agertzen da, modu oso berdintxuan, hola gizonentzat, eta oain Burdinolen enpresariak izango dire beste jabe batzuetan sekulako abantaia daude, ematen zaizkie burdinolak eraikitzeko. Eremu errealean burdinolak eta hauen osagaiak eraikitzeko askatasun orokorra, birtartekoi kalterik ez egiteko printzipioarekin. Hau da, eraiki daiteke nahi dezun guztia, baina alboan baldin badago beste burdinola bat, honi kalterik egin barik. Hori da izango da irizpida. Hor dazkazue pixka bat, eraikitzeko materiala, zuraz, paretak zurezkoak dira, irudia dakagu 19. mendeko burdinolak buruan da, egurrez, oso polita dana, baina hori ez da, garaionetakoa. Zura doan eskuratzeko gaitasuna, hola gizonek almena izango dutelarik ibai bilgua aldatzeko edo haren gainean jarduteko, presak ezarriz, burdinolak eraikitzeko partikularrei, gizabanakoei, transferitua edo emana izan den lurzerua erosteko aukera. Hau da. Eta gainera, nahita esko salmenta izan daitekena. Hiribilduan, eremu bat interesgarria baldin bada, burdinola bat eraikutzeko, eta hori jabe pribatu bat baldin badauka, beharrez legediak, beharrez obligazioa ematen dio jabe horri zorua saldeza. Beste batek burdinola eraikitzeko. Orduan, ikusten dira pixka bat, politiken nondin orakoak. Errentariek eta erregiaren zergabiltzaileak transakzio horietan, lurren transakzio horietan parte hartuko dituelarik. Hau, Gipuzkoan eta aldi berean, batean, Bizkaian ematen dana, Araban ez da horrela ematen. Araban bazegoen kofradia oso garrantzitsu bat, nobleen kofradia oso garrantzitsu bat, momentu zehatz batean, erregiarekin akordioetan, bere kontrolpean zeuzkaten lurrak izaera saldatu eremu errealean sartzen dirana. Baina, akordio politiko horretan, gaur egungo pixka bat Araba probintziaren erdia izango litzatekena, kofradia horren esku dagoelarik, zehaztu egiten dute eremu horiek abeltzaintzara bideratuak izango diralak, eta ingo burdinola industriarik ez dela eraikiko. Zergatik, irizpidea dela horregatik, basuntxitu egiten dutelako burdinolak, eta lan eta egiten dutenak, hola gizonek. Egia da, eta ikusiko dugun bezala, siderurgia sektore honen funtzionamendu eta rentagarritasuna
badago alde batetik basoaren kontrolean eta kontrolpean. Beno, guazen pixka bat jarraitzera, horren inguruan, eta hau da bati bat gehien interesatzen zaidana, bai, ulertzeko, zergatik da hain garrantzitsua, hain emankorra, zergatik presioa dauzkan burdinak Euskal Herrian, eta zergatik atzerritik etortzen dira hau erostera, pixka bat politika hauen ondorio zuzena diralako aldi bere. Hor dakazue burdinonen eraikuntzarako ekimen partikularra eta erakunde publikoen laguntzaren ekargoa. Pixka bereiztuta da askazue 2 puntutan, udaletxeek pixka bat burututako neurriak eta gero monarkiak edo koroak emandakoak. Hiribilduen ikuspuntutik, sektore oso garrantzitsua da, eta hau pixka laguntzeko, horrelako bultzada ekonomikoa suspertzeko, susperraldi ekonomiako burutzeko neurria lirateke. Hor da askazue pixka bat, ibai ibilguen inguruak hola gizonentzat gorde, berdilo lurrak, kanpotarrei aldi beren, pixka bat oztopoak emanez, salmentaren debekua, industriak zatitzea eta ekoizpena hiribilduetatik kanpora eramateko beto, aldi beren hiribilduetan ekoizten dana hemen saldu beharrez. Kasu batzuetan lur zehatzen entrega burdinolak martxan jartzeko edo zaharra gelditu diranak berrera ikitzeko. Hau dana, gainera, burdinolentzat eta hola gizonentzat, udaletxea jasotzen dituen zergen gaineko salbuespen esanguratsuekin batera. Gainera, koroak beste salbuespen fiskal batzuk ematen dizkiola gizon eta burdinoletan lan egiten dituztenei. Adibidez, soldadu moduan ez dira joan behar inoiz. Zergatik, estrategikoa eta beharrizkoa den sektorea dalako. Hola gizonak ez dira gerrara joaten. Lanean jarraitu behar dutelako. Zergak edo zerga asko ez dituzte aldi beren ordainduko. Udaletxeek zein koroak eskatzen duena da hori burdinolak lanean mantentzea. Aldi beren badaude udaletxe batzuk, Arrasate bezalakoak, herriaren diru publikoaz baliatuz, burdinolak eraiki eta lanean jartzen dituztenak. Bizkaian, Gipuzkoan, badaude adibide gutxi batzuk, Segura, Segama, Markina eta Arrasate. Hor dakazue pixka bat, prozedura izango litzateke hori, burdinola udaletxearena eta errentamenduan jartzen da, beste batek lanean jartzeko. Gutxiago ezagutzen dena da, bigarren alderdi hau. Koroari eskatutako laguntzak orokorrean partikularren eskutik. Lurzoruaren lagapenak edo entregak burdinolak eraikitzeko, horretarako udaletxek egiten zuten bezala, koroak edo monarkiak herrira bidaltzen ditu funtzionario edo gobernu gizon batzuk, proiektuaren pixka bidegarritasuna neurtzeko. Bati bat, errenta eta zerga moduan etekinak atero ditu burdinolan hau, emango izkizu laguntza, lurra emanez. Batzuetan, herritar eta herri jakin batzuek indarkeriaz erantzundako jarduerak izango dira. Ez leku guztietan dago aukera hori eta batzuetan beste interes batzu dauzkaten herritarrak indarrez edo akordio politikoa sustatzen atzera botako dituzte proiektu horiek. Badago horretarako pixka bat gatazkan dagoen legedi bat alde batetik ikusi dugun 14. mendeko burdinolentzat espresoki burututako foru hori eta pixkanaka udaletxek garatzen ari diren pixka bat ordenantza ezberdina. Hori izango litzateke pixka bat debatea, zein dauka gaientasuna.
topatzen ditugu, esan bezala, erregeen finantzaketaz baliatuz eraikitako industriak, bai, Euskal Herrian, batzuetan, kasu batzuetan, 13-14 mendeetan zehazki gehiago ikusten da hori, basailu eta gerra gizonei emandakoa gero, baina berez dirua koroa jarritakoa, monarkia jarritakoa. Eta gehien bat, eraikitzeko, burdinalak eraikitzeko ematen diren privilegioa dira zerga salbuespena, zehazki, burdinolaren ekoizpenaren gaineko zerga erreal horren salbuespena. Horretaz datu gutxi batzuk, hemendik gertukoa batzu, beste batzu Bizkaikoa, zenolako baldintzekin ematen diran horrelako salbuespenak, erregak emango du zerga salbuespena, baina kontran 5, 10 edo 15 urtez burdinola horrek funtzionamendua funtzionamenduan jarraitu beharko du izaten. Horretaz kasu dokumentu ezberdinak eta ez naiz gehiegi honekin sartuko, baina oso interesgarria da. Burdinoletan, eta bati bat, politikan izango duen eragina dijoa, ideia hauen ondorio zuzena litzateke. Langileri edo eskulan garrantzitsu okupatzeko gaitasuena duen sektorea da. Ez bakarri burdinoletan baita osagarriak diren beste lanbide eta mehatzariak, ikaskinak, garraiolariak, zurginak, lurzoruaren jabeak, burdinolen jabeak, langileak, merkatariak, hemen soldatapean langileak dituzten, hemen badago jende asko sektore honi edo arlo honi atxikituta. Aldi beren zuzenean mendeko diren industria deribatua dazkagu arma, tresnak eta erraminta batez ere. Garrantzitsua da eta horren ondorio zuzen bezala topatuko ditugu probintzia mailako erakundeak, neurri ezberdinak, babesa emanez aldi beren siderurgia arlo honetan. Oso garrantzitsua hermanadeak 14-15 mendeetan kapare edo noblen aurkako pixkat indarkeria baztertzeko, gainditzeko neurria jartzen dituzte, baina aldi beren lan eremuan soldatapeko langileak kontratatzeko dinamikak ere antolatu egiten dituzte. Gero batzar nagusiek modu berdintsuan horrelako erabakiak hartuko dituzte. Bizkaian adibidez, debekatua egongo da soldatapeko langileen mugikortasuna eta burdinolen jabeen kontrako estatutuak idaztea. Olako langileen, nola esaten da gaur egun, sindikatu edo gremioen antzekorik ez da egongo. Debekatua dagoelako. Bizkaian aldiz. Horretan sartzen dira, laguntza ematen diete burdinoletan, burdinolen jabei bentzat erakunde publikoek. Oso interesgarria da eta denboraz oso denbora gutxi gelditzen zait, pixka bat burdinolen jabetzaren inguruko dokumentuak aztertzea. Oain arte pixka bat buruan genuen hori, burdinolen jabeak dira jaun, feudaleto, noble famili, leinu, altuko familiak, baina gero dokumentuak aztertzerakoan ikusten duguna da, badagoela gehiengo bat, konpainia moduan, akzionista moduan, jabegoa banatuta daukatenak. Eta agertzen da dokumentuetan akzio bezala hitza, akzion parzoneria titulua bezala. Eta propietare edo jabetzaren portzentaia saldu egiten dira, eta horren inguruan badaude dokumentu ezberdin eta badauzkagu pixka bat jabe ezberdinen arteko elkargoen pixka bat funtzionamendu araudi zenolako neurriak hartzen dituzten, burdinola mantentzeko, inbertsio berria burutzeko, langileen kontratazioa burutzeko, zenolako
irabaziak jasotzen dituzten jabeak langileen aurrean, eta hori badago dokumentu asko, eta bati bat arazo asko, badago jarduera judizial oso garrantzitsu bat. Honekin datu teknikoa dira, ez dira sartuko, baino honen arira badaude dokumentu eta informazio anitz. Beno, pixka bat, azaldu dugun prozesuari begiratuz, 15. bigarren erdialdetik batera badago behintzat udaletxe mailan, udaletxe ezberdinetan Arrasateko kasua ez da, baina badaude udaletxe zehaz batzuetan, olagizonek basoarekiko eta mendiarekiko dauzkabiten eskubide zabal eta privilegioaren aurkako mugimenduak, adibidez Oiartzunen. Eta Oiartzuneko politikariak esaten dute 1514 urtean, posible izan da hori, Burdinolentzat baso guztia beraientzat izatea, zergatik udaletxetan eta politikan daudena Burdinolen jabea diralako. Eta oain, 16. mende hasieran, hori aldatzen hasi da eta hori aldatu nahi du. Pixkanaka, udaletxe nahi dutena da hori mendiaren eta komunalen pixak udaketa zabalagoa eta errentamendu sistema bat ezarriz, diru etekinak ateratzea eta sektore ezberdinetako edo arlo ezberdinetako partaideak izatea mendian, ez bakarrik Burdinolen jabeak eta langileak. Egin batean, lehentasuna daukatelako. Arrasaten hori ez da gertatzen, politikariek basoaren kontrola mantendu eta gainera horrelako azalpenak ematen dituzte, komunalen pixka bat gatazken aurrean. Esaten du Arrasateko zinegotzi edo alkateak ezabatzen osondo 1991 urtean, dicha ciudad había sido fundada y poblada a causa de las ferrerías de hierro y acero que en ellas son. Hau da, Arrasate bizi da Burdinolen eta siderurgiaren arlotik edo sektoretik, eta hori mantendu beharra dago, eta basoa da privilegioz 15. mendetik berez hauentza. Horren haudean, badaude hitze edo hotxe ezberdinak, oso interesgarria adibidez, zenolako ondorioak ekartzen dituen. 1520 urteko ordakazue Arrasateko zinegotzi eta udalkarguei burututako auzi baten inguruan, sententzia, Burdinolentzan neurri gabeko zuhaitz bosketa burutu dutelako. Eta ez dira bertakoak bizilagunak auzia jartzen dutenak, da erregearen fiskala jartzen du auzi hori, Valladoliden. Basoaren gehiegizko erabilera badagoela, pixka bat zehazteko. Dena den, testu inguru honetan, politika ez da aldatzen eta burdingintzaren sektorea gain jarri egiten ditu bere interesa. Ordazkazue, datu zehaz batzuk, politika, negoziazio politikoetan, udaletxe, batzar nagusi eta koroaren artean beti agertzen da asko siderurgia eta burdinolaren industriaren garrantzia. Euskal Burdinolen ekoizpena errege kronistek eta beste erresuma batzuetatik etorritako kronistek goraipatu egiten dute, eta badaude dokumentuetan agertzen diren zifra batzuk hori zehazteko. Zenbat langile, zenbat burdinola, zenbat kintal ekoizten diran urtero, emakumeak daude lanian, jende oso gaztea, familia mantentzen dira hemendik, eta osagarria diren beste ikusi oinaten 60 forja txiki erraminta burutzeko herrian. Sekulako garrantzia daukan sektorea dela ikus daiteke. Artikuluan jorratu nituen Burdinolen inguruko salmenta dokumentuak. Informazio ezberdin asko ematen dituztenak, baina denboraz nabilola hola, eta pixka bat gainetik ikusiko dugu hau. Badaude Arrasateko udaletxeak idatzitako salmenta kontratu edo dokumentu batzu, baino bati bat jorratu ditudanak izan dira Burdinolen
nagusi edo jabe eta langileen artekoak eta baita merkatarien artekoak. Bueno, 1971 eta 1512 urte bitartean, ikertu ditut 100 nagusi salerosketei buruz eta agertu dira salerosketa dokumentu hauen 50 kopia, dokumentu osoak. Beste 50 hausietan agertzen dira erreferentzi gutxi batzu. Baina hor, badaude pixka bat informazio ezberdin oso interesgarri batzuk. Ikusten ari da nadaldi beren 15. mendean zehar eta 16. mende hasieran bati bat maila xumeagoko esan genezake burdinoletan badagoela merkatarien kredituaren eta beraztasu edo diruaren erabilpen bat. Hau da, egin batean, pixkanaka merkatariak ari dira negozio hori kontrolatu nahian, eta egiten dutena da, hola gizonei dirua aurreratu, burdinola martxan jartzeko. Baina, klaro, merkatariak nahi dituzten presio eta egoerata. Hauek gero, zuzenki merkatariek burdin hartu eta gero salmenta beraiek, kontrolpean banaketa eta salmenta beraiek kontrolatuko dutelarik. Hori ikusi daiteke oso ondo dokumentu hauetan. Badaude, esan genezake, noble mailako etxeetan aurkitu ditzazkegun alako hola handi eta burdinola nagusi batzuk, hori da gutxiengo bat, baina gehiena dira beste horiek, jabego partekatua daukaten akzionisten artean antolatuta, elkargoen artean, elkargo baten ondorioz antolatuta dagoen burdinolen funtzionamendu bat, nun beharrezkoa da erregaia, minerala, materialak aurreratzea. Eta inbertsio hori egiten du hasieratik merkatari batek. Ondorioz, burdina hartu eta gero berak saldu egingo du ikusten duen presioa. Eta egia da, ikusten da, sekulako aberastasunak eskuratzen dituztela. Nola lortzen dute hori aldi beren? Udaletxe mailan, lehentasun eta privilegio moduan merkatari hauek bere jatorrizko udaletxeetan lehentasuna edo monopolioa esanik burdin hori saltzeko. Eta hori da gertatzen ari dana ordenantzak ikusten ditugunean. Kanpotarren ekoizpena ezin da merkatari hiri nagusienetan saldu. Lehen da bizi Bilbo, Donosti, edo Gasteiz, edo Arrasateko merkatari bati saldu behar, hirira ekarri eta nik salduko dut, edo bir saldu egingo dut burdin hori nik nahi dudan moduan. Eta hori da pixka bat ordenantzetan ikusi daitekeena. Agenteak merkataria bati bat eta erakundeen esku ari da merkatua pixkanaka gelditzen eta ordenantza ezberdinen bitartez, ari da merkatua pixka bat diseinatzen edo birrantolatzen. Bati bat, esportaziorako burdin hori modu zehatz batzuetan saltzen hasiko delarik. Hor da kaso pixka bat, ideia zehatz batzuk, kanpotarrei, kintal kopuru minimo bat eskuratu edo erosi beharraren neurria, Bilbon 1980 urtean adibidez Londres eta Flandesera bideratzen diren flota ontzien burdinezko karga burutzen ari den bitartean, salmenta debekatu egiten da, bakarrik onuntz bideratzeko. Hor parte hartzen du aldi beren Burgoseko kontsulatuak, eta aldi beren flota hauetan ez eta Bilbo edo Laredotik atera, Gipuzkoako nabigatze etxaz gizonek burdina eramaten dutenak aldi beren kontratuetan agertzen da. Salmenta kontratuetan, edo plate edo flete kontratuetan, garraio kontratuetan, flota horretan sartu behar dira. Etekinak agertzen dira, presioak agertzen zaizkigu, eta hor dazkazue pixka bat, kontzejuen jarduera
burdinaren merkatua babesteko, bati bat tokiko interesen alde eginez. Bilbo, 1997 atzerriko merkatariek salgaiak erosi edo trukatu behar dituzte bertakoekin, esportaziorako produktuen salmentak kanpotarrek parte hartzea eragotziz. Kanpotarra da Bilbo bizi estana. Bai? Arrasatear batentzat, lehen izen edo lehintzen, bizi den bat. Hori da kanpotarra. Bai? Beno, bati bat, handizkako edo kopuru handien merkataritza bat ari da sustatzen, bai, beharrez kanpotarrek ikusi 50 kintal erosi beharko dekretuak ezartzen zaizkie, aldi berean, eta askoze garrantzitsuagoak adibidez Bilbon edo Donostian gertatzen ari den bezala, bai, atzerritarrak hirira edo portura etortzen diranean, ezin izango dute errenterietan inungo burdinek erosi, zuzenki. Bai, esan dugu errenteria dela pixka bat, almazen moduan edo biltegi moduan gero hemendik salduko, lehen da bizi, atzerritar batek portura iristerakoan burdina eskuratzeko merkataria izango da, hemen salduko duena. Eta garrantzitsuena da hori ordenantzeta jarri, balio legala daukala praktika horrek. Merkatariak ari dira pixkanaka, bere interesak gain jarriz, legediaren erabilpenarekin. Ikusten da aldi beren, gertuko herrietan molako neurriak kalteak ematen dituztela, batzuetan altxamenduak ematen dira, Bizkaian adibidez, eta hori pixka bat indargabetzeko edo konpontzeko batzuetan batzar nagusiak agertzen zaizkigula. Bukatzeko oso azkar, zeintzu diran garai honetan burdinolen edo siderurgiaren gaineko pixka bat zergak. Hor dazkazue, erderaz pixka bat, bidesariak, biltegietan dauzkagun errenterietan tasa ezberdinak, ekoizpenaren gainekoak hau dira garrantzitsuenak, eta salerosketen gainekoak, hau dira garrantzitsuenak. Salerosketen gainekoak eta aldi beren, amarreneko hau, 10 modela 10 deitzen dana, aduanak, Bizkaian ez dira kobratzen, ez dira askatzen. Horrek esan nahi du, Bizkaitik ateratzen den burdina, zerga gutxiago dauzkala. Eta badauzkagu kontratuetan Arrasatetik Gernika eta Bizkaiara bidaltzen diren burdinak. Arrasatear biztanle edo merkatarien artekoak eta kontzejoaren artekoak adibidez. Batzuetan Bizkaitik, Gipuzkoatik atera baino, burdina hobe Bizkaitik ateratzen baldin badugu eta zerga barik. Hor dago ere, beste. Eta aldi beren, pixka bat, zerga sistema honetatik jasotzen den diru hori, zerga jasotzen den diru hori pixka bat, erakunde publikoen lanaren ondorioz lortzen da, bai erregeek, bai kontzejuek jasotzen dituzten siderurgiaren gaineko zergak hemen berriro inbertitzea, edo bertakoentzat izatea. Eta hor dauzkagu, barkatu, ondore moduan, hor dauzkagu 1992, Bizkaian 1998, Gipuzkoan, batzar nagusiek lortzen dutela, errege jasotako zergak beharrez diru horrekin, bertako emango zaizkie, privilegio edo beste modukoa. Hori beste eskualde batzuetan ez da gertatzen. Badaude datu tekniko asko, presioi buruz, hitz egin dezakegu, baina pixka bat, ondoren moduan gustatuko litzaidak modua hausnarketa orokorrean azaltzea gehieki irakurri barik. Ikusten duguna da 13. mendetik meategietatik hasi eta burdinoletara pasa, gero merkatuetara pasaz, badagoela. Finantzaketa
legedi eta merkatuaren antolaketa bat. Pixkanaka, Burdinolen eraikuntzan, Burdinolen lan formetan, oihartzuna izango duena, pixkanaka ari dira, sektorearen nondinorakoak neurtzen. Helburu ezberdinekin alde batetik sustatzeko, babesteko, produktu estrategikoa dalako, baino aldi beren, ogasunarentzat etekinak ateratzen diralako. Horren arira, pixkat ikusi ditugu, meategien inguruko nondinorakoak, baita Burdinoak eraikitzeko zenolako neurri eta privilegio edo abantaiak ematen ari dira. Pixka bat, jakinda hori eta politikariek, gobernariek, merkataria dirana batzuetan, behintzat 15-16 mendeetan, merkatarien presentzia politikan da oso garrantzitsua, ikusten da, lan indar eta enplegu ugari mobilizatu egiten dituen industria badala, eta hori zaindu beharra dagoela. Eta eskualde eta herri batzuetan, adibidez Arrasaten, hori gertatzen da modu oso azpimarragarria. Aldi berean, eta artxiboetan batzuk ibilizarete, agertzen dira, informazioa nitz, lanbide honen, fase eta merkatu honen alderdi ezberdinei buruz. Eta hau, pixka bat zehaztu beharra dago, antolatu beharra dago, ze ez da bat erraxa agertzen diren datu teknikoen analizia burutzea. Baina, garrantzitsua da hau, neurtzeko bati bat ondo zein da. Burdinolen jaunen irabaziak, zenolako egoeratan bizi dira soldatapean langile bezala Burdinoletan daudenak, badakigu adibidez beste sektore batzuetan emakumearen presentzia hor dagoela eta emakume jasotzen duen soldata da gizonezkoen aurrean erdia. Holako datuak badaude dokumentuetan, baino eskuratu behar. Eta bati bat, prezio hauetan, ekoizpen maila honetan, Burdina ateratzeko beharrezkoa zen irizpidea eta baliabidea zen hori. Eta dokumentuan agertzen da oso ondo, basoaren ustiapena da privilegio moduan, Burdinoletan eta hola gizonentzat, Burdinoletan lan egiten dutuen sektorarentzat. Basoaren eta mendiaren ustiapen edo lana da beraientza bati bat. Eta hori erakunde publikoek babestu egiten dute, interesa daukatelako. Eta hori da pixka bat beharrezkoa ulertzea hasieratik Burdinolen lana ulertzeko, gero gehigarri moduan, 15-16 mende bitartean, negozio honen kontrola, funtzionamenduan, eragina, influentzia, pixka bat, erabakiak hartzen ari dituzten, bestelako merkatarien nondinorakoak ulertzeko. Baina bati bat esan genezakeia da, 15 mende bukaeran, 16 mendean zehar, edapen ikaragarriarekin bati bat Bilbon eta Bizkaian, burdingintza merkatarien negozio bat bilakatu dela. Eta hori da pixka bat azaldu nahi nuena, badakite informazio asko, gustatuko litzateke dudaren bat gelditu baldin bada, hola gainetik pasaitu gauza asko, baina dudatan gelditu baldin bada zehose, galdetzeko momentua. Mila esker entzutagatik eta barkatu luzatzeagatik, bai? Mila esker. Gauzatxo bat, Arrasateri buruzko gauza badaude, baina topatu ditut berez,
Baina, dira hori, azaldu ditudan elementu edo fase eremu ezberdin hauetako pixka bat osagarri edo informazio berdintxoa ematen dutena. Ezin da ulertu, ondorio bezala, ezin da ulertu Arrasetan gertatzen ari dana, Bilbon gertatzen ari danari erreparatu barik. Edo Donosti batean gertatzen ari dana erreparatu barik. Egin batean, Burdinolen lana da, Burdinoletan lana egiten dana, baina aberastasuna dago, gero salmentan edo bir salmentan. Eta hor daude merkatariak. Ja da, dirua inbertitzen, hola gizonekin, eta produktua eskuratzen gero, beraiek nahi dituzten prezioetan saltzeko. Eta Burdinoletan, ikusten da Arrasaten berdintxu, Arrasaten, Gipuzkoan, langileria dauka irabazien portzentai bat eta merkatariek bikoiztu egiten dute hori. Eta hor dago aberastasuna. Uste dutia gaur egun bezala, ezta? Birsalmentan eta nola esaten da, la distribuzion de, hor dago irabazia. Lortzen dute, baina oso interesgarria da hori ikustea, zenolako nola jartzen dituzte eta nola erabiltzen dituzte, erakunde politikoak legedia aldatu eta beren interesak gain jartzeko. 14. mendeen modu baten, testu ingurua dalako, hori, oraindik lanean jarri bari dauden meategi asko daude, eraiki beharreko oraindik daude burdinola asko, hori burutzen da 14. mendean zehar, gatazka zehatz batzuekin, baina gero 15. mendean ikusten dena daia da merkatarien kreditu, dirua, eta esan genezake praktika sartu zaizkigula hor, eta batzuetan, olako salmenta negozioetan, hola gizonek galdu egiten dute burdinolaren propietate guztia. Kredituan jaso dituztelako erregaiak, minerala eta lanean jartzeko arazoak etorri dira, eta azken finen, kontratuan jarri duzu fiantza modun, baina haue bazekiten gauza bat garaian, garai honetan iragan, erdi aro berri hasieran, ez beharrak etortzeko daude aukera gehiegi. Orduan egiten dutena da hori oso ondo. Inbertsio eta lana diversifikatu asko. Inbertitu egiten dut hemen, hitz egin dugu pixka bat Burdinolen akzioetan edo titulu jabetza akzio edo portzentaietan egiten dutena da, asko, txikiak baino asko, batzuetan Burdinola bat eta 6 sozio, beste batzuk 16 sozio dauzka. Berdin gertatzen da adibidez itsasontzietan, banatu egiten dituzte, zergatik galera tortzen baldin bada, asko ez dago segurtasun gehiegi orduan, eta Burdinoletan, 14. Mondragonen Arrasaten barkatu gertatu den bezala, dazkagu saldunak eta sekulako arazoak, 58. urtean errezuten hauek, ezta? Hemen agertzen den modun taulan, zergak ematen dira, Arrasaterentzat, zergen gaineko zergak, hemen azpian, pixka bat, ez zuten aurkako, pixka bat, finantzak erregearen laguntza, pixka bat, hiria berrera ikitzeko, eta Arrasaten Burdinolek ekoizten duten guztiaren gaineko zerga hori, erregeari entregatu behar zitzaiona, oain, zuentzat, udaletxarentzat, oain, berrera ikitzeko erregindan Arrasate. Olakoak erabili egiten dira eta agertze zaizkigu. Orduan, oso mundu konplexua da, egia esan olako merkatuaren funtzionamendua da, nik nahi nuena pixka bat ikertu bai. Orduan, ulertzeko pixka bat sektore honen, siderurgiaren, Burdinolen sektorearen garrantzia, kontuan hartu behar dira gauza asko, eta nola pixka denboraren igaduraz nola aldatzen ari diran ezaugarri edo testu inguruak. Honek ere bere biziko garrantzia dauka. Adibidez, 14. mendean, erregeak jasotzen zuen fiskalitate zergari basaukan garrantzi bat, 15. mendean jadaia garrantzirik ez daukana.
Prezioen gaineko 10%tik jaso, oain 1%. Eta horrek, politikarien ondinorako batzar nagusien parte hartze, udaletxeetan dauzkagunak, eta bati bat ulertzeko ondo siderurgia eta burdinolen funtzionamendua da horrela, eman da horrela, basoa beraientza gorde dalako. Eta hori horrela izan da, aldiz Araban, ez da horrela izan. Bueno, mi esker, eta hor daude irakurtzeko, mi esker etortza batik.